esan ekainaren 27 jardunaldi bat antolatzen ari gara, Lortek eta Goierri Fundazioaren partetik. Fabrikazio aditiboarekin erlazioa duen teknologia ezagutzeko. Jardunaldia bi saio izango ditugu goizean, Igartza Jauregian burutuko dana, eta gero arratsaldean eten bat eginez, instalazioak ikusteko aukera izango dugu bai Lorteken, bai Goierri Fundazioan. Programak 5 helburu nagusia ditu. Alde batetik ezagutzea, gerturatzea fabrikazio aditiboaren inguruan teknologia hauek aportatzen dutena, gero hauen aplikazioa metal munduan, polimero eta plastikoetan, esperientzia realak planteatzea, exitosoak izan direnan industri mailan, eta gero, diseinu aldetik, teknologi berri honek aportatzen duena, baita ere kideekin konpartitzea. Partaideak ikasleak izan daitezke, enpresako arlo hontan interesa duten pertsonak, erakundetako baita ere pertsonak gonbidatuta daude, irekita dago ikastaroa guztientzat.